Milioi bat euro hau da Eusko Jaurlaritzak sormen lantegiak programaren barruan emango dituen diru laguntzaren kopurua. Pertsona eta enpresa sortzaientzako laguntza lerro berri honek kultura eta arte arlotan berrikuntza sortzea du helburua. Kultura sailaren iritziz, egokia da lerro espezifiko bat abian jartzea, bai artearen ikuspegi utzetik, bai ekoizpenaren kudeaketaren ikuspegitik berrikuntza sustatzeko talentu eta praktika sortzaile berriak ager daitezen, horrela kultura edukiak sortzeko egiturak berritu ahal izateko bereizgarritasun propioak dituzten eraketa artistiko berriak sortu ahal izateko eta oro har gerora gure erkidegoko artesarea aberastu eta sendotu dadin. Lakuaren gobernuak Euskal Saltokiak modernizatzearen aldeko apostua mantentzen du, honetarako 4 milioi euro baino gehiago gastatuko du. Era berean, enpresa traktorentzako txokeabalak berritzen dira, hauen bidez 2009. Urtetik ona 14.000 enplegu finkatu dira.